Arratsaldeon Txoriene, ordu bat gutxiago Kanariar uhartetan, hemendik abixatzen didate. Eta, bai, hango erresta bat egin bidugu, edo bi, eta orduan, bueno, txantxetan da bien. Zerako broma, Bueno, hango postre bat, edo han ikesin hauen postre bat eitzen. Eta daolako hauntz esne budin bat, gofio eta bananakin. Ez da oso tradizionala, baina, han egon nintzen olako jatetxe baten, eta han zerbitzatu sostien, eta zan abitxu, hau txorinerako ekarrikot. Ez notzan errezeti eskatu, hau da nire bertxiua. Bale, hori galdetu behar nizun, aber eman zizuten, ero aukera izan zenun berakin sukalarekin itziteko. Bueno, ointxe, geroz eta jatetxe geixautan da holan, bazkaixa bukatza dosunean, atara itxen di. Ni esken aldixan Gasteizeko kromatiko jatetxean da, eta zai gustau jatzu, da ez dakizu, da niguina hausin ja. Da hango zukadari xasan. Eta oitxura geixau dago, ez? Hori egia da lehen, maila bateko jatetxetan da, niko ezagutu beti, zukaldari ateatzea, eta ze moduz, mairi eta hori juteana, hortako balibin behar da baita, Eta gaur egun nik uste orokortin dela, eta, detaile polit bada, Zu etortzean zukaldaria zugana, eta zen moduz janduzu, eta berak ere horrek usten du, harreman hori dagoena bezeroekin, da zerbait gaizki badago hobetzeko, erolan da. Eta gaina nik uste lan politxa dela, ze ematen dutzazu bezeruei, alaitxasuna eta postasuna da janari ona, beraz, normalien hori zaten da, gauza politxa. Kontakotut zelan ingoten errezeti hau. Lehengo ingotena da bananak xaflatan mostu, limoi sukuakin nahaztu, apur bat zapaldu, eta molde baten jarri oinarri bezala. Gero gopor baten azukria, gofioa, gurina, eskuekin nahaztukot, eta bananan gainean jarrikot. 20 minutuz errekot 180 gradutara, eta gero ingot kasola baten esnia berotu esne gainakin, hauntz esnia, azukre hautxekin, 5 minutuz berotu, bidardian gelatina xaflak uretan jarri bigundu arte, lehortu, kasolak irekin aldi bat ematen dagoenean zutik kenduko, gelatina gehitu, nahaztu, eta hori eramango molde batzutara. Osten utziko 3 orduz, eta gero budin hori zerbitzatuko banana gofioekin. Berez, izena, banana gofioekin inbidogun gauza hau izango zen crumble bat. Ingresez ditzen den crumble hori. Azkenean, prestakuntza izaten da, fruta jarri oinarrixan, olako geruza kurruskari bat jarri gainetik, jendeak botatzautza, olo malutak, urina, azukria, irina desberdinak, guk olo malutak erabili biharrian, erabiliko gofioa, eta hori zerbitzatzen da, normalen jogurt batekin, gozaltzeko, da guk, gaur, Kanariar uhartetako budin honekin. Are bat egin behar da, azkena, are hartzeko testura lortu behar da, gurina eta irina nahaztuta, eta hori gainetik botatzen da, eta hori gero labean kurruskari geratzen da. Eta gofioa zer dan ez dakizunentzako, da Kanariar uhartetan, hainbat eta hainbat gozete eta ekin dituena, eta oraindik gaur egun, handi jute mazate hoteletan da horrela, normalean, gozarian eta atalean, eta egoten da horako harto irin bat, txigortutako harto irin bat, eta, bertan, hainbat eta hainbat jatetxetan, musak baduzkateko fionak, tartak, badago marka bat bertakoa, egiten dituztela barrita energetiko horietakoak gofioarekin baitan, lagun bate horrekin, marka horrentzako korrik egiten du, eta, ni gustatzen zaite, jute bazate Kanariar uhartetara, joan dako sariei zereal batzuei botaiozu hori, eta ero esne pixka bat, naztu zazue, eta ematen diolako harto irin zapore gozo bat, eta benetan, interesgarria eta baina nutrizionalki oso aberatza. Nik probut ointxele lehenko aldi solan, ze egisa esan, Kanariar urteetan egon zenian Lanzarote uhartien, probaudot, hori prestakuntza desberdinak badibez galleta batzuk, bizkotxo bat, eta holako gauzak, baina gofioa holan bera bakarrik ez da probau. Ze jendeak jaten dau, holan jogur bat eta holan. Gainean, ensalada gainetik botatzen ikusi izan du, jogurrei eta holan, normalen postre moduan, baina bere hortan. Nik errezeta honetan arazo bat ikusten dut, gero Instagramen eukingo duzuna. Zegatik. Legunean parregarri izan zen, sartu ginenean makillajeko amaiakin, eta berak, hartu eta erderaz, ez daizue Instagramen agertzen dira errezetak, eta gero, edozein hizkuntzatan, edozein munduko edozein hizkuntzatan, da behian dauka botoi bat, eta ematen du itzuli, ez? Eta itzuli iten dizu, euskaraz badago erderaz, segun nola daukasun Instagrama, zure hizkuntzara, ez? Hori euskerara oraindik ez dago, bakarri dago erderatik, inglesetik erdera, hori.
Eta euskerako errezeta hortan, lehen berak esan du, hori gero erre egingo dugu, eta orduan jarriko dira. Gero, Instagramen jarriko du, fumaremos los plátanos? Atzoko zure jatxiz platerakin ikusiko zuzelako politxatak. Bai, azkenean, baina hori, erre itzu, eta gainean, gero, orduan esan zigunetik, kemar batzuk. Behin baina hogeiotan, nik, hori, fumar irakurri dut esan du, behitu. Norbaite banana batzuk erreko ditu, auskalo, nola, ostoakin inolko da, baina bananak beraiek. Eta, jendeak bai konfusio asko dauka, gure gidoilaria barne, budina euskeraz izaten da flana, ez? Erderaz flana ezagutzen den bezala. Eta ez pudina. Pudina beste gauza desberdin bada, pudina da, holan bizkotxo antzerako bat, ez? Erresumo batuan eta itxen dago pudin gazia, izaten dela txerrikixekin eta, holako gauzekin, eta pudin goza dela bizkotxo baten antzera. Baina budina, euskal budina da, arrautzakin eta esniekin itxendan, flana betikua. Orduan hori da inbidoguna gaur. Eta flan hitza dator frantzeseko flaon, eta hau era berean dator Alemaniako fladotik nahi duela esan lixua. Eta horrela geratzen da, azkenean budimak lixua geratzen da labean egin da gero, ero bania bainuan. Ze hau, nos asmatu zuten, erromatarrei otu zitzaienean, oioak, astea, ero, adiestratzea, eta beraien arrautzak ja ukitea arrautzak, normalki arrautzak izateaz. Azkenean, budin baten nahi esko osagaietako bat arrautza da, ez? Esnea arrautza, azukerrea. Lehen, irina ere botatzen zioten, eta arrautza asko, eta esan orduan, azkarra egiten zan labean. Egun ematen errezeta baten, budin errezeta batean, duda baldin badaukazue, zenbat arrautza ziren, hobe gorantza egitea, berantza egitea barik. Geixo botatzea hobe? Bai, gehiago botatzea hobe, ze gutxio botatzen badiozu, balderen gota behin, gutxi bota badiozu, ez da gorputzik ez du hartuko, eta purtingo zaigu budin hori, eta asko botatzen badizkiogu, bai, azkarra egingo zaigu, agian ez da hain xamurra geratuko, hain fina hoan, ze budin baten hori da garrantzitsua, ez? Neurria, arrautza eta esnearena, eta ero, ahoan sartzen dugunean, desegitea. Justo, bilatu zardesakin nabien hau, hau zapaltzen, eta nabien bilatzen hori, bakitzu baukaguna bat, patata eta zapaltzeko. Anatzeatzean dago. Atzatzean, ero, etxan txotxonez, hemen, doramanen hortan ekarren. Hau, ez? Iepale! Bai, ezken, han izan nuen eta ekarren, hau eskura ekarreko dut. Hau da, zigor da amak moruen. Nik aurkitzen badu banoia eta nik aurkitzen badu, bananak apurtxo bat zapaltzeko. Bale. Bai, ezkenen hau fruta desberdinekin itxen da, ez? Kranbel hau, nik frutu gorrixekin eta ezagutu izan da. Eta hau nik probau nauen, Lanzarote guardian egon nintzenian urtarrian, horako jatetxe, dotore baten. Baina gero, ezagutu nitxun bai beste jatetxe batzuk, deitzen dira teleklubak. Ja, nik teleklubana, nik sekul entzun gabe neukan, hori, gero enteratu, bereien historia nundi zetorren, da telekluba zirela, lehen telebistak sartu ziren 60garren hamarkadan sartu ziren denean, lehengo telebista, mundu guztiak ez zeukaten, nik hori ezagutu dut, ni auzo batekoa nahi, zegu bakoa, eta nik ezagutu dut, 82ko futbol mundiala, orduan gutxi jarraitzen nuen, baina nire osaban bizilagunen etxera joan da, eta salan ez da izepate hon ginen, gehienok umemokoak, futbola jarraitzen, eta, gero, telebistak eta etorri zen, baina antzak Kanaria Eruartetan, zeukaten holan, ez da hit, batzeko toki bat, guk hemen txoko elkarte gastronomikoa dauzkagun moduan, bereiez euskatenan, telebista ikusteko holako elkartero txokoak, ez? Eta hortik, eta nik ez dakiena, horreinik, existitzen dira, baina ez erabilpen horretarako, ez telebistarekin, ez? Bai, batzuk badauz, dauz, uste dut, 52 guztira, Lanzarote uartian, eta batzuk jarraitzen daue, hori bizilagunek kudeatuta, eta azkenean kulturetxe bezala, ez euren etxien ez daukelako telebistai, baina baizik eta, batzeko, da bizilagunekin egoteko, da pur bat, parriketan egoteko eta bakizu kafi hartzeko. Bai, aitzakia lagunekin. Hori, aitzaki moruan. Eta beste batzugia, bihurtu diolako jatetxe. Bizilagunekin bebai daukudeatuta, baina jatetxe moruan die. Orduan, egoten die, 5-6 eurotan olako platertza hundixak, eta da, merke, da, onon, da, hori etxeko janarixa jateko. Bai, antza, hori bat guztiak finantziatuta omen daude antza, Kanariar kabildoatik, gobernuariro kabildoa ditzen zaio, eta diru laguntza euskatenez, orduan prezioak eta jateana eta hori merkeagoa da,
Baina nik, esan, eta bitu, Kanario uhartetara, 2010-etik, ez dizut esan urtero, baina ia urtero joan izan naizela, eta uharte ezberdinetan, eta bitu, klub hauen berrien eukan. Bai, ezagutu nauen mutilo bebai gero, egon nintzen bilera baten oran lanekua, eta bere Lanzarotera bebai, joeten zan isa urtero, eta ez zauen ezagutzen. Guri, hoteleko recepzioko tipuak esan zoskun, eta joen bizari horra, zedie guriak, da benetakuak, da benetan oso gauza bitxia. Bueno, botako, azukria. Bai. Hemen daukau gofioa. Vale. Gure hartoirin txigortua. Ni bakizu hori erosi nuela gofi hori, eta taloak inituen etxean, da oso onak atatzen diela. Bai, Bai, horrekin taloak edo gozuak. Taloa, gazia, betiko gure taloa, hemen txistorrakin, urdaixa barruan, eta taloa. Ze hemen Bizkaian ere ohitura badaukagu, lehen, eta honein hasi da berriro, hartoa pixka txigortzeko eta holan pixka gorrituagoa, eta benetan, zapore aldetik eta altzatu egiten da. Bai, eta ontxe gurina. Orduan, gurina ingo duguna da, zati lauki txikitxotan edo gehitu, eta hau eskuakin landu apurtxo bat, auskorra geratu arte, eta gero, hemen gainetik eta gero labera. Eta, bai, labera, 20 minututxo. Ideia ona, kramble honen ideia. Beitu, eta teleklubena bebai, Bai, gaur egun, ez da, gazteak eta izango, egongo da gaztetxoen bat horra amasei bakuk, badaukagulako lonja bat gurea eta telebistat ikusten du, pantalla aurrean aneoten mandoak inegunean. Bai, hori bai, lokalak eta horako gauzak. Lokalak. Nere aitzitsa jaiosan errixa, Baiadorizekua, 13 urtekin etorri izan arrastera, baina, berak badauka, zean erritxo bat, eta bere errixa Bilalbar izenekua, 100 pertsona bizi die, eta oso famatu egin zan edo, eurak oso arro dauz, ze agertu zan telebistan, eta albistegi pila batetan, ze eurak eskaintzen zabien, olako egoitza bat, errixan, eta orduan, emate sotzien pertsonai etxe bizitza, egoitza doain, argisa doain, da isadana doain, eta gure zaulako taberni hauki errixan. Taberna irekitzen bazuten? Taberna irekitzen bazuten, etxe bizitza, argindarra eta alokairua angua doainek. Eta orduan izaben, kristoneko kastina da hori bilizien, bolondrez pila bat eta... Da azkenean, holan lortu zabien, eta zabalik egotia, azkenean hori errixan dako oso garrantzitsua da. Bizia ematen dira. Eurak biltzeko, da hor, egunero, atzalde pasa behintzat, bizidien 100 pertsonak, behintzat hor, kafiatzeko goizien, ogisa erosteko, da... Beito, proposamen hori merdu nik, gure hausuan, nire hausuan nik jaio nintzen hausuan, nire ama bizidan, da nire arreba, han 3 taberna den euskan, 3 itxita. Lehen zegoen, ni gazten itzenean, dena izan genituen. A ber, arategia, gero olako ultramarinoz bat, danetik saltzen zituen da, Maria Jesusena. Egon zan, arrain paskateru etortzen zan astero, eta gero zeuden, betiko taberna, Pijon, gero Julitok zabaldu zaben beste taberna jatetxe txiki bat, eta gero Bikoitz. Lehengo Pijon itxi izan, gero Julitona, eta oin Bikoitz itxi da, eta esaten nomen duten norbaitek hartuko ete duen, baina horako eskaintza bat inbarko diogu. Abitu, inolako eskaintza da bizitagunen artean azkenean, eske horre gauzak... Nire arrebak esaten duen. Nik ez da, berdin zain norka hartzen duen, baina eguneroan egongo naiz, militantziatik mantentzeko irekita toki hori. Zerbitzua itxeko. Bueno, nik, hori gazteen lokalak hori ez ditut, zuke hori zure sasoikoa da gehiago, ez? Bai, guk auki gauen, baina guk auki gauen behintzat arrezaten oso gaztetan. Igual, 14 urtetik, 17 urtera edo, ze orduan tabernetara juetia, gero ja, 17-18 urte bete da, joten ginen espoteuan, baina ordura arte, lokalian. Eta zeiten da, hori alokatu iten dute lonja bat, eta horre... Hori alokatu itxen da, holan sofa batzuk jarri, guk garaiko superpopeko poster batzuk holan, mutil batzuna, eta hori izan gure lokala. Hori sofak, posterrak, komun lizun bat, eta... Komuna bada zegoen, ikua. Gu gure garaian gaztetxeroak izan gara, gaztetxeak guk egia esan 70 hamarkadako hor mugimendu hasi zana. Txoin ez igor, ointxe utzikotzu kontatzen gaztetxeena, zeni gaztetxetan behi bilitak guanaz, naiz eta lokala izen. Gu lokalik ezen dituen, ezagutzen. Hau da, gure dugu testuria. Area, bai, holako, ondartzara soi izenian da, area bustitxa dauen testura hori. Azkenian oso euskora, ez da bier zehose itxaskorra.
Ez, daulan area, da orduan area jarriko gainetik eta erre. Ontxe gaztetxeak. Hau, bakizu itxaseko area nola kentzen da ondo hanketatik eta? Konta auturkue. Talko hautzak. Talko hautzak? Talko hautzak. Ez dakizuela, ez? Talko hautzak. Hori, aurten nik, 40 urte pila batekin ikasi dut, ondartzaren ni beti amorru gehien izan diana area, toki guztietan area. Eta bikotea juntzan lekitxora, eta lekitxar batean eta danak poltzan talko hautzak. Eta hori zertako da? Talko hautzak? Area kentzeko. Natural esaten modan, ez aldakizu hori. Ez dakizu ero. Ba, nik genekien, eta egia esan, talko hautzekin, area oso ondo kentzen da, eta horre, ipurtzulan da geratzen, horre bebai, hori da oso desatxe gina da. Zen necesidad. Bueno, bai, ez da gehit, haber, zan adierazteko nik uste dut toki desatxe ginena hori izatean, dana. Bai. Biteli, daukagu hitz egiteko gero gaixotasun batetaz, eta nola deskubritu zuten, ero ezala hori niko desatxe ginagoa da. Bai, kontatuko zuen. Bueno, gero kontatuko du. Bueno, kontua da hori, talko hautzak oso nahi. Zertaz egonen, gaztetxea, bai. Gu gaztetxe garaikoa da, gu gaztetxeroa gara. Bai, gaztetxekoa, bai. Azken, egisa da, jaiozien olako leku okupatu bezala, ez? Okupa izan etxe abandonatuak, utzi zeuden etxeak eta okupatzen ziren. Eta tokiko gazta asanbladek kudeatzen zabien horrek tokixak. Ontxe, nik bintzat arrasaten udaletxeko egoitza bada. Udaletxeko Bai, hori hainbat herritan gero gertatu da. Bai, ez da. Nik uste dut, ez normala dela, ez? Azkenean, getxokua adibidez, itxi egin zan, eta pila protesta ibili ez, normala dan bezala, hori itxin zabien, eta ja ez dago egura zabaltzia berriz, udaletxetik, beraz, bai. Nik hor, guk hainbat manifestazioetan da gaztetxeak izten zienen, da jute ginen, da gero, batzutan, egurra jasotzen du, eta hor, Eibarren ikusi nuena gustatu zitzaidan, han, helduak gurasoak atera ziren pankartarekin, gaztetxea gure semeen etxea. Zoragarri, han ezer gertatu, dana manifain zan. Horrek etxien esaukitzeko etxe gumiek. Gaztetxin ondo dauz. Ez. Temperatura denbora, labean? Begiu, ni baki zuznazela. 180 zaria. 180, 20 minutu. Edo, oso erreta ikusten badozue, atara, baina 15-20 minututan, ondo da. Bueno, hori, gaztetxeak hainbat eta hainbat erabilpen ematen dituzte gaur egun ez bakarrik kontzertuak eta hori bakizue, antzerkia, batzarra, jentea batzeko tokiak eta guk, abadinon, guraso elkarteak ero, gure garaian gaztetxeroak izan ginen, gaztetxearekin lortu zana, egiten dana da, hilean behin, hilabete hortan, herrian, abadinon urtebetetzeak bete dituzten, aurren urtebetetze festa egiten da. Azkenengo ostiralean, hileko azken ostiralean, hartzena kartel bat jartzen dugu, otzailean nortzu bete dituzte zorionak, honek, euren argazkia, eta ero ematen dugu gaztetxe kanpoan, holako mai batzu jartzen ditugu, eta holako merendola bat egiten dugu, zoriona zuria abesten da, txokolatea ematen da, danetik, eta aurten berreskuratu genuen, urtarrilean, ekiren urtebetetzea, eta gu hori tukatu zitzekon lan egitea, batu ziren, 80 ume, gehi heldu guztiaketan, ez da izemat, 200 pertsona eroan, inguruan, giro politxa, eta, esan, gaztetxeak hortarako dira, ez? Jendea batzeko, eta erabilpen, hainbat erabilpen emateko, ez? Zondo. Ontxe jarraitxiko, budinakin, da? Hauntz gazta budina. Han bakizu, animalia asko be ez dauzela, baina hauntzak pila bat, bintzat Lanzaroten. Orduan, oso ohikoa da, zu jatetxeratara joatia teleklub honeitara, eta aurkitzia postre asko hauntz esniakin. Orduan, ingolde lehengo, gelatina xafla. Baina budina ez da. Panakota izan. Panakota aldera bai gehiago, bale. Italian badauke budin hau, izaten dela esne gainakin injakua, panakota ditzen dela, oren zuri-zuri xadena, hori ingo. Ez gehiago da, arrautzakin eta labean eta ez doa. Euskeraz ez da golan hitzik esateko panakota, orduan, budina, hauntz gazta, hauntz esne budina. Hauntz esne panakota, ze panakota da, ez? Errezeta bera panakota da, izango zen? Nik uste dut, hauntz esne panakota. Hauntz esne panakota orduan. Hau zu pentsatu, italian hartzen dute. Barkatu, txoriene. Italian hartzen badute, ez, gure marmitakoa. Eta hau izango zen patata eta... Patata eta... Eta egaluze eltzekaria. Baina badauka bere izena, ez? Orduan, jarriko duguna da. Ezken niri hauntz gazta pila gustatzen jat. Hauntz gazta, hauntz jogurtak, hauntz esnia. Dana, hauntzana gustatzen jat, sedauka zapore oso
Osa, intentsua. Bai. Orduan jarriko esne gaina, Bai? gero jarriko berotxo, gero jarriko hauntz esne. 400-500 mililitro, hoiene Bai? 20 mililitro kanpora joango dienak. Eta gero horrei barruan jarriko zau azukria. Nik kasu honetan jarriko zat, azukria hautxien zera etxin daukona. Vale. Baina, bueno, jarri zeike azukria normala bebai. Vale. Eta honek, Vainilla bebai apurtxo bat auki izan da. Hori, azkenean... Hau desegin, berotu, eta gero azkenean behar duguna beroa, gelatina xafla horiek Hori da, hemen urtutzeko, ez? hori da. Eta una izan eskero egitea, bueno ez, vegano egiteko, hauntzana ezingo zan izan vegano, hainalko genuke panakota vegano bat bai, baina horretako, Baina bueno, hauntzan zaporia nola emango zauga. inondik inolez. Ez, Badaude, saltzen daue bai. Horriaz, txorienen egin duen programa berezi bat, hauek, sabore altzatzeko produktuena badaude, holako olio berezi batzuk, saltzen dituztena, eta zuk hori nahi baduzu, irugia zaporea ematen diozu. Irugia zaporia? Irugia zaporea, Irugia barbakoreaz. veganoa? Ez, zaporia esan dugu, zaporea. Bai, baina, bueno, jo, zaporia... Bai, horretik egongo da, Ez da hauntz kontua. gazta zapore ematen diona. Hor azkenean zer da, da iten dituzte, saltzen dituzte askotan, ba, trampanto joantzeko zerbait hartu, eta alako zerbaiti botatzea, ba, ez dakit, gazta urdinik ez dauka, baina botatzen dizkiozu bi tanta, eta batean kriston gazta urdina zaporea. Eta web horri bat badago, olako produktu asaltzen dituztena, eta imaginatu ezin ez, zenbat gauza, eta gaina karbonara zaporea, ero barbakoa zaporea, boloñesa zaporea. Zetako nahi diote niko ni boloñesa zaporea. Hori ez, baina igual olako... Ez dakit, soja teksturizatuak egin Baina horre berez neko boloñesa zaporea duka, Bai. Betu, dilistak ininko izu nik boloñesa. Bai, Erronka hartzen du. zerrendara. Bitu, hau, bero dau. Bai. Hau ebaia bigunduta dau. Orduan, hau ingo duguna da, minutu baten, desegin, Bai. berotan. Bera, sartzen dugu gelatinia. Eta hau, desegin ingo da segitxuan, sartuko ditugu ontzi honeitara, Bai. eta utziko guzten 3 ordutxo edo lan. Zuendako 3 orduak, ez die 3 ordu izango, zuendako 5 segundutxuk pasako dira, baina gu segitxuan etorriko gara, lehengo utzi botatzen, da jarraitzuko kontu kontari. Bueno, hemen dauzkau txorineko zuzeneko gauzak, hau, honei gero ja, buelta eman bitzau, gure budina ja 3 ordu pasadie, Luziakin jatzu? Ez, kontu kontari hori gara, beti edo zerbait ditu. Bueno, honei imagiko bueltia. Orduan, normalean, itxen dozunean budina, beste errezta desberdin bat, jartu duzu karamelu. Orduan, gero buelta emoteko errexagoa da. Itxen dozunean panakota da gelatina daukien beste postre batzuk, apur bat itxatxileike. Orduan, nik sartu dut laban bat, horan hemendik izkinetatik, baina ointxea dator benetako... Bai, hor berez, bestela behar dana Tarako da? Bai, beroa behar da. Ur bero bat, ipurdia jartzen diozu ur bero horri, eta egiten duena gelatina urtu egiten du. Palanka bat egin diotzen. Palanka. Ingotzau palanka. Bai, txan, jain behar zegoela, golpe lehor bat. Golpe lehor bat, berzo. Eskerrik asko Iturrieta. Eta ez du, esan, panakota hemen genuen bere garaian, eta panakota berzio bi daude, bat inalda gelatina xaflakin, eroin alda baita arrautza zuringoarekin. Nik enak ixen, Bai, budin, bai, berez, usteut originala benetakoa, hau da, karbonara era bezala, ez? Karbonara, originala, berez, ez da, inungo esne gainek erabiltzen, baina mundu guztia zein egiten du, esne gainarekin. Orduan honekin ere uste dut benetakoa, eta txorien ere ingen duela uste dut, eta izango zen arrautza zuringoekin eta labean bukatuta. EITB nahieran, benetako panakota. Hemen txe daukau, behitu, gure kranbela zeran geratu dan, daukau banana karamelazetua geratu dana, ez, limoi sukuekin, marmelada bat izango basan moruan, eta goitik gure kranbela, orduan, hemen jarri ditut. Eta hau holan zerbitzatzen da, niri holan zerbitzatu sostien, holan isoskitxo batekin beba, etzan txartu etorriko, eta apur bat kolori emoteko, daukauen platerien urdina, daukau txurixa, eta jarrikotzat, hemen ta ostotxo bat. Hemen edo gainean. Panakotakin patri, bestela, holako fruitu gorri saltzak ero estiataten. Ez dakit, Bai, de hecho, hau kranbela bebai, fruitu gorrixek egin txan da. Beho? Bez, fruitu gorrixek, eta kranbela ondo geratuko zan, edo bestela,
fruitu gorri saltxe bat gainetik. Baina guk Kanarieru artekoa egin dugunez, hemen gure hauntz esne panakota, banana kranbelarekin. Eta bitu honek saltzen dauen, plop, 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 plop. Bueno, txikia. Ezakit, iragarki hori ikusi oso. Nik nahiago ditut, koiara hundiak. Nik oso harin jaten dut. Eta nire teknika astiro jateko da, dana etxeanik, euskal, koiara txikiak eta sardezka txikiak. Bai? Nik txikiak jateo. Orduan polikiago jaten duzu nahi eta nahi, ez? Baitu. Nik hartukot danetatik apur bat. Bai, gofioa, platanoa. Bau? Eta apurtxo bat. Kombinazio oso ona. Ni nahi dut, hauntze... Baiza, kurruskaria kranbelana, dauka gozotasuna bananana, eta hauntzesnian ikutua, ez da? Ze hona dan. Eta jogurrak, saltzen dituzte hauntzesnianak. Oso osasuntxuak, eta gozoa gainera. Eta gu bitartean hemen geratzen gara, da ontxe, zigorrak beste poste batek arri esku, Kanarier uartetako bai. Da. Ontsi ikusiko. Nire errezeta Kanariar uhartetatik ez dator, baina bai erabiliko du bertan asko ekoizten den osagai bat, bananak, eta gaur egun modan dagoen beste osagai bat, horrelako aguakateak erabiliko ditu. Horren zer ingo du, banana plum cakea aguakate saltzarekin. Eta bai, ondo entzun duzu, aguakate saltza gozo bat prestatuko dugu banana plum cake honen lagungarri moduan. Nola ingo dugun? Bananak zuritu, zatitu eta gurin pixka batekin salteatu ingo ditugu. Estia botako digu, karamelatu ingo ditugu eta hauek aparte utziko ditugu. Beste gopor batean hasiko du gurina, azukre hautza eta jarraian arrautza banan-banan botatzen jungo gara. Horri banana gehituko dizkiogu, gero irina eta legamia eta moldetan sartu ondoren 150 gradutara 30 minutu zeingo ditugu labean. Aguakate saltza egiteko osagai guztiak irabiagailuaren ontzian sartu, birrindu eta listo. Imoia, aguakatia eta azukre. Eta esne gaina. Muntzi dut nik esne gaina. Hemen dago esne gaina. Nara, ikusten esne gaina. Hemen dago esne gaina. Garrantzitsua. Garrantzitsua esne gaina baita ere. Orduan, az gaitezen, hau, berotzen daukat, sartaki bat, eta ingo duna hori, bananak zuritu. Zuk ikusi duzu hori, tximuan nundi banatze zuritzen dituzten bananan bideo hori? Hemen ipurditxik, ez? Bai, nik hori, inusen da. Ez dakit. Aurrekoan inginuen, ez? Aguakatian azurra jarri hori ez oksidatzeko da. Olako antzerako bai, egia da gero, bueno, ez dakit, hartu dituzten naita 3-4 bideo, lau tximuna, eta horiek ari dira justo hortik zuritzen dute, baina ez dakit, nik berrez errexao, nik uste dut, hemen didala, ez? Klak. Eta hori bai, errezeta egiteko, komeni da bananak ondo helduta egotea, Horan, egoten diena kanpotik beltz-beltzak. Nik gustatzen gait bakitzu berde-berdiak. Bai? Bai. Nire holan oso gozuak dienean, ez jatain beste gustatzen. Nik guztiz kontrako. Ni egoten dienean holan itxusi eta ez da izan umeak eta gaina zeituen, gaina umekin zeituen. Zaten, nik hori dituen nahi. Hoiek, nik jaten ditut. Eta gaina hoie dira, bueno, kirola iten baduzu, ero energia behar baduzue, azukre gehien daukatenak eta hoie dira. Besteak azkenean berde daudenean, azukre gutxeo. Texturiagatik eta usaiabe fuertia da. Nik gustatzen berdiak. Baina, orduan zuzera, bueno, denitzeko merkatu bat da. Ondo, gainera banana da, bueno, jaten dugun, nik uste dut, geixen jaten dugun fruta. Nik uste dut bai. Nik uste dut banana, eta orduan hartzen dut pila bat, eta nik jate ditut hasieran erositxakuak, eta gero helduak eta izaten dizenean, nire bikotik jate ditut, da holan, bitxu, ez da, SB botatzen bizi ikustetan gaku bakoitzai. Bat. Bai, bakoitzai bat. Bera lehenengo eta zitxoin egiten du, esaten du honek patrina dira. Ez da hastian binero, ez igual hastian bi aldiz, orduan beti daukau batzuk helduta dauzena, eta beste batzu ja berdiak. Bananak eta aguakatiak heldutzeko, bakizu, trukoa hemen askotan esan dizu. Sagar artean jarri, sagart artean jartzen baituzue, sagarrak lagunduko dizue, banana ero aguakati horiek, heltzen nik eroste jodanean, askotan, berde ero badaude, badaukagu etxean ontzia frutarekin, eta beti sagarrak beti izaten ditugu etxean, jartzen ditugu hor, eta ja heltzen direnean, aguakatiak oskaiura, eta bananak askar jatera.
ze bananak oskailuen ez da komeni gordetzea. Ez, beti kanpoen. Eta truko bat, ez dauela balixo, aguakatien dako. Zenik probau nauen, da gezurra da. Interneten probau nauen da aguakatiek, eske aguakatiekin pasatzen jat, batzuk eroste ditut olako lau aguakatetxo kutsatxo baten, ez? Bai. Eta orduan, egoten die, astelena, ezin die jan, gogor-gogorak. Aste hartia, ezin die jan, gogor-gogorak. Aste azkenien ezin die jan, ostegunien besta, ostiralien besta, da zapatuen jabeltz dauz. Osa, jateko garaia, izaten da, 5 minutu. Eta gero ja, segitxun jarten die... Elduegi, bigun. Elduegi. Eta barrutik belz gainezke, bada puntu bat... Eroste itxusunean, holan gogor, ostras, gomizara hor, ondo zaintzen, ez? Eta orduan, irakurri nauen, bildu bizinula, holako aluminiozko paperian, labien sartu... Baizera. Bai, labia itzaltzen dozunean, Holan, igual, pizza bat egin dozu, da labia itzaltzen dozunean holan berotan, aluminiozko paperakin. Eta nik egin nauen, eta horrek ez zauen ezertarako balixo. Baina, ikasi zen duen hori. Ikasi nauen, ez eitxeko eta horregatik kontatzotziet gure ikusentzule. Nik hori ez dut egin, baina bai entzun da daukat, berde-berde dagoenean, eta erabili nahi badaduzu, mikroin labean, ez dakik golpe bat, azkenean berdina da, beroa ematen badiozu, biguntzen direla, baina nik beti jatetxetan daiken, egunkaritan bildu, egunkaritan biltzen baduzu heltzen dira, sagarra ondoan, sagarran ondoan usten baduzu, zue lasai, seguro hor erabiliko dira. Bueno, errezetan ondan, 175 gramo gurine jartzen ditut, eta 40 hemen daude, 40 erabiliko ditugu oin, gure banana hauek salteatzeko, urtuko dugu hemen pixka bat, eta esan dakoa, 3-4 buelta hemen, eta gero estia botako dugu, estia ez badukazue, azukrearekin. Nahi duguna da pixkat karamelatu gure banana hauek, Plum cakea da, beti ezagutu dugun bizkotxua, ez? Bizkotxoa da azkenean, bai. Bizkotxoa bat xamurragoa da, eta frutakin, eta beti da bustiagoa. Ez da lehorra. Eta fruta satitxuekin bebai izaten da, ez? Frutu lehorrak, hori bebai, bakoitzan etxean arabera. Hori neguan eta asko jaten da gabonetan. Gabonetako bizkotxo bezala. Baina, guk urtean ziar, hemen txorienen ez dautzago karnabaletan, inauteritan, gabonetan, udan, ez? Ni lehen budina eta zitzeiten egon garenean, budina postre moduan da, esaten zan, ohitura zegoen, udako postre bat zan, zeratik ez zuen hotzik behar, gero nahi dut esan budinazuk kosinatu induzunez, arrautza horiek kosinatuta daude. Orduan, gero gaixotzeko arriskurik ez zegoen da. Bai izaten zala, urte guztian egoten zaten zerbait, baina udako postre bat bazala. Hori eta nuen horan bitxikeria moduan, garai batetakoa. Ondo dau. Bale. Hor, alde batetik, hor salteatzen, gure bananak. Hau, zu bizian, eta gero, 3-4 minutu hemen, eta kolore hartzen azten diren, holan pixkat, konpotatzen, hartu, eta botako dioguna da, estia. Hemen dauzkat 50 gramo estia, eta hori esartuko ditut. Oin, bien bitartean zein du, hemen daukat gurina, gainerako gurina, 125 gramo, holan, herri pomada eran, glas azukria, 125, eta hau jungo gara oin, irabiatzen. Eta gero, behin, nasi zaigunean ore balortu dugunean, arrautza alderengo, utziko digu hartzen, bigarren arrautza. Eta legamia bebai urbil daukoso? Hementxe, hau, legamia, ja orain dizin astuko dut, eta egizu, hemen gero bia baetuta jungo direnez, irinarekin, koiarka handi bat, utxi gora era 10 gramo. Hori, sobretxotan eta etorten dina ia neurtuta dauz, 8-10 gramo aukitzen dabe, da izeten di hortarako aproposak, ez? Neurrixa bintzat, bizkotxo bat entzako. 16 gramo ero ez dut, ez da? 16, beste bai. Bai, uste koiarka handi bat dala. Bai, beitu. Horretan, sobrekoa, bai, 16 izaten dira. Nik, legamia esaten botzut, ze pertsona etorten gatzu burura? Lehen aipatu dotzutena. Hau, nire... Josep zan? Nire ex-mutilan aurpegi berdina daukana. Bai, hain guapo zan. Ez. Josep Goldberg zein izen zan, zientzilari bat, Amerikarra. Bai. Eta zein zauen zigor, kontau zugurozu kontatzia, zehago gaur historia lizuna atzetik, eta zigor kontatzeko desietan, ezagutzen dozu, A ber, pelagra gaixotasuna. Gaur egun, galduta ja ez da gaixotasun bada. Da, salbat, vitamina B-a falta jatzunean, azalan kaltia. Bueno, balen uste zuten, esaten zuten, hau zala kutsakorra zala. Persona batetik bestea transmititzen zala. Eta berak esaten zuen. Ez, honek elikadurarekin zekusia dauka, segia da gehien bat
presoek zeukaten gaixotasun hori, eta, bueno, elikadura kartzeletan, elikadura esan hain egokia, ez? Eta berak, demostratzeko gainerako zientzilariei... Gainera, hiltzen zan, osea, 140 gaixotasun hartu, eta hilitzen zan. Orduan, berak gure zauen demostratzia hori zala elikagaiengatik edo beste arrazoi batengatik. Holan batetik bestera ezala egin. Orduan, junzan, espetxe batetara. Eta hango gaixuen mukiak jan zituen, haien atzekaldeko kakak ere hartu eta jan egin zituen... Baina irinetik pasata. Ez dut, uste dut... Bai, krumle egin zuen, krumle bat egin zuen, ez? Bai. Eta horrekin demostratu zuen, ezala kutsakora pertsona batetik bestera. Hori da kausangatik borrokatzea, Hori da kristolango sartakua buruan izitia, benetan, nik... Hori da, zu gauza bat jakin da, demostrau izetia, eta hortara eltzia... Baina nahi esan zukartzen duzu preso bat, eta beira, hau iten baduzu, ondokoaren mukia jaten baituzu, eta 3 hilabete, urtebete jetxiko dizu zure kondena, ero. Ez, berak. Horea, benetan, holako jendeak... Nik ezakit nola lehendakari ez zuten nik. Estatu batutako, tipo. Eskotan, zientziatan eta olako probatan egoten die bolondresak, ez? Bueno, bolondresak, da gero ematen jaki olako dirutxoa, baina, berak egin zauen. Baina, eske, hartu eta ez dakiz ze virus hartu jozue, ez. Da, orduan, gainera jendeak esotan sinisten, berak egin zauen, proba horretan, da, jendeak esotan sinisten, da, 1952an, eman zan pelagra gaixotasuna txakurren artian, eta hor, demostratu zan... Ikusi hemen legamiekin da, ez? Hori, legamixan gauzi ezala, eta etzala kutsakorra pertsona batetik bestera. Baina, hasieran etzabin sinistu gizon gaixu hori, eta, bueno, gaur egun pelagra izeneko gaixotasunia ez da existitzen, beraz, lasai egon zaitxeze, eta gainera gaur egun badau sendagaia, beraz, ez tozue olako probarik egin bihar. Ez, gainera bera demostratu zuen, ordain hori badakigu ez da, lasai. Bueno, hemen, gurina eta... azukre hautza nazi itxut, eta oin, aurrena arrautza bat, ikusiko zuen nola hartzen duen, bien bitartean beste eskuarekin, gero gizonak ez diela bi gauza gai iteko. Eta oina, ontxe berba. Vale. Zanatan. Bat nazi, eta bigarren arrautza ere, bertara jungo da. Eta badau arrazoin bat egin biozula holan banan arrautzak? Bai, hartu inbardu, berak zurgatzea, lehengunean, komeni dauetan hartzea, eta gaina, idatzita badao, hori jartzen badu Patri, zatik izango nik oin, demostratu behar dut, hori ez tarda horrela. Bai. Hau, listo, itzaldiko dut, karamelatu zaigu, eta ez dakizu ez zelako banana usain gozoa daukagun hemen. Oso goxua, gainera, bai, karameluana, edo stixana, edo hau lan, ez dakitu zai oso goxua. Patri, atzoko kombinazioa esaten zenuen zuk, ez? Patata, gazta, eta labea, eta... Gaurkoa besta utxarta. Gaurkoa banana, estia, eta honekin, ez dago bat ere gaizkit. Ikusiko zuek ero, bueno, bizkotxo hau egiten oso erreza da, oso horreza, ez da gero hemen ibili behar emeki nahazten da, ez, lasa ibili. Hau, zati zuek, eratzen da, ez da hain holan... aizekorra eta ez, lasai egon, baina umela aldera gehiago botatzen duen bizkotxo bada, baina oso xamurra eta jaten erreza. Hau, hemen, eta orain, baetuko diot hemen, gure irina eta legamia, eta ez kare biliko hor, ez, honekin, adaskarekin, naztuko dugu, holako hore... Eta hore, esan dozula dala, askozbe ezi haua, ez? Bizkotxo bat baino. Bai, ez da hil lehorra. Orduan hori da, arrautza gehiago botatzen dozulako, edo idin gutxi hau... Horrek ez dio guztet. Frutak, fruta sartzen badio ezetasuna sartzen diozu nahi eta nahi ez. Hor maspasak initen baituzu, erolakoak ez, plunkeikak maspasak eta izaten dituzten normalean, hori bada ez, nik uste tipikoena. Bai, nik uste bai ez. Bai, maspasak ina... Batzuk hor traizioa eitzen dabe ez, ez ikusten zu da, behitu zelako txokolate pinportak daukan bizkotxo horrek. Hori zuk esaten zugatik, ez? Zure espedientzia... Maspasak dira. Maspasak bai zure patri zaizkio gehiagi, gustatzen. Gehiagi, jaten ditzu baina. Aukeran. Eta... Zuko behin baino gehiatan, esan dizute, txokolate pinportak dira. Gezurra. Etzien. Eta, koskaitean? Sorpresia, baina... Eta zer da maspasan ez aizun uste? Testura, zaporia... Ez maspasak ez diela mundu honetakoak. Eta bakitzu ze estan mundu honetako ez da? Estralurtarrak.
Hori da, gai bat bestearekin jostea, una. A ber, kontatu. Zuek sekula ikusi oso estralurtarrik. Ba, pilo bat. Bai? Zeba, kontau. Anekdotari daukatzu estralurtarre bategatik. Bestela igual joan bizara muak ete saiora hori kontatzen. Hor badago, ez? Estralurtarren inguruko dokumental bat, Men in Black deitzen dana, ero, ez? Beltzesko gizonak, hori izan dokumental bat? Nik uste hori ez dala benetan pasau, ez dakit, Ez? Nik uste ez. Baina, bueno, egin dau, ez? Jokin Etxebarriak sortu daulako muak, bakizu bere saioa dela, sortu dau saio berezi bat, ete deitzen dana, eta, bueno, itxaitxu galderak jendia, estralurtarren inguruan, ez? Existitzen dien edo ez, ze gertatuko litzake, ona etorten badie. Gixaju hau berai, Bai, da, ze jango sabien, da, bueno, hori egaten dira, saio desberdinetan jendia, horri buruz debatitzen. Jango sabien, nik uste dut plunkaika jango sabiela, Seguru baiz. Ez, beti izaten da, ez? Hemendik kanpo badagola bizitza inteligentea, ero, ez? Askarra. Askarra badi honestia. Hemen badau. Hori da, baina beraiek askarra badira honestia etorriko. Horre ikusik, horre gainera. Osa, espezi berdinekoa di danak, isa danak, eta dano burrukan, dano hor... Azarre beti, bai. Hori, ni tio beti izaten, zuk pentsatu oso kasualidadia dala Euskal Herrian, Euskal Herrian betiko baserria, betikoak izan diena bat punta baten da bestean egotea, eta beti gure artean mokoka egotea, eta munarriak eta moitzen da holan ibiltzen gara. Berdina, azkenean ez dugu soluzio dugu. Baina batzuk egoten dio lan asko sinisten da benak estralurtarretan, eta... Nik uste, zerbait egon barra, holako uniberso haundi batean Patrizia ustezu, gu izango garela bakarrak? Bakarrak ez, baina badau bizitza, baina bizitza izan lehike olako mikrobio batzuk. Baina bizitza egotea. Bizitza egon baina hori ez, bizitza inteligentea gu bezalako, holan, pertsonoide bezalako forma daukien. Egia esan, gu baino inteligenteago izate ez da zaila. Izakiak baino nik uste dut errez daukatela, oso errez usten diegola. Hemen, ezer baino lehen, gauza bat, ez bete goraino, hau, bizkotxo guztien moduan, ero Madalena moduan, goraka egingo da, bai. Orduan, labera, 150 gradu, ordu erdi, gutxi gora era. Eta bien bitartean, zein dut? Bueno, hemen, irabiagailuaren ontzian, hasiko ditut, 2 aguakate, azukrea, limoi baten zukua, eta 200 gramo esnegain, birrinduko ditut, eta hori izango da, honekin jungo dan, saltza berezia. Gozoa dauen, gero jakingo du. Krema iteko esan dako, birrindu osai guztiak, eta hemen duzu orea lortutakoa, eta ala esateko, zeneako esan nuenean nik aguakate krema bat ingo saltza batekin. Aztu itxemagatu ez da eze pasauka. Esango bitu, pistatxoena da. Bai, bitu. Pistatxoena da, esan eskero? Kolore politxa, testuria be politxa. Eta hemen dauzkazue, gure bananak ordu erdi izan ditugu labean, gero beste 5 minutu moldeetan osten, atera, eta gure banana plunkeika, aguakate krema. Saltxakin. Krema, saltxa, ostras. Saltxa, potolua. Hau, Patri, baina bitelik sardezka batekin. No, arkatu. Bakotzan dako, bat. Baina osua. Zatitxo bat. Zanaztu zuzau. A ver, hone, Patri, dauzka tipo reprobatu zituen mukian kolorea, baina ez daukate seguzik, Jaten nabil. Errespetu bat. Bale, perdón. Oso gozua, benetan. Baina dauka bananan gozotasuna krematxua da, hori saltziagatik, oso ondo. Ez da behar kafez nire eta jateko, hau ezer gabe, ondo jaten da. Eskerrik asko, eta bihar hemen gaude. Agur. Agur.